Según el lingüista Koldo Michelena, el euskara recibió los préstamos del latín muy tempranamente. Sin embargo, es muy difícil concretar cuándo, debido a que no existe ningún texto escrito hasta el siglo XVI. Por lo que hasta entonces solo debemos fundamentarnos en la lengua oral. Por eso te da Michelena. El influjo del latín en el euskera se produjo principalmente en el léxico, con la incorporación de nuevas palabras. Los préstamos más antiguos del latín se adaptaron a la fonética vasca y evolucionaron hacia una pronunciación euskérica, dando lugar a las formas que conocemos actualmente. Hori esan du Michelena, da posit, da ufano geratu da. Esta esa vez de... Nik ez du, cuando diga Michelena ha de ser tratado como un error. Era un buscapapeles viejos, beste gauzerik, ez daki egin, papela, topa hortik, elizetatik, por eso no puede concretar nada, ya que no encuentra los papeles hasta el siglo XVI. Algunas de las características de la evolución fonética son: se mantuvieron las vocales I y U. Cepulla, cebolla, pasó a kipula, piper a pimiento. Hori Michelena, esta aquí zer da kipulia, está pentsao sekule, segur dagoen esan kipulia, bai egu, baki dugu zer da kipulia. Kipulia dator, kipula, lleva el ki de composición. Batzuk, ez da gauze bakarra. Pul, bu, pu, infleta. Biribilak, dala pegata. Kipula gu dago esan, kapa batzu dekoiela, da pegata baten besteye. Hori, ki, pu, la, pu, inflado, bufado, inflado. Osea, Michelena da beren frailekiak izaten dagoena, esteko idea dipez, ez dakile, ez ebez. Esatie, kipula, latineti datorrela da barbaritatea. Hortik azten nahi. Ez pentsaten hori, ez konforme. Bueno, da beste gauze bat. Toponimia, zertako behar dugu toponimia. Niri deitzute usted, borroi bate, Extremaduratik. Oye, goitia, tenemos un pueblo que se llama Morcillo, que es el marido de la morcilla. Esa lipichat ez da la holan. Da besti bat deitzute usted, oye, tenemos un pueblo que se llama Carabaña y otro que se llama Carabaño. ¿Qué es Carabaño? El marido de la Carabaña es horrek erribise toponimen esplikazioa dugu euskerean bakarrik. Da ez diz bardine. Carabaña da bestia Carabaño. Da Carabaña bat bakarrik ez da Carabaño bat bez. Tudelak zeman deko guz Espainian da Euskal Herrian tudelak. Hainbeste. Hogei, berrogei, Katalunian, ere dozen berdin. Orduen toponimia behar dugu zakitzeko non da euskeraren muga. Zein esan da euskeraren muga? Euskeraren muga ez da Euskal Herrian, ez Espainian, ez Frantxin, ez Italian, ez Arantzau, ez Grezian, ez Turkian, Arantzau do euskerako muga. Da bakarrik akituten dugu zurre gauzek toponimia gaitik. Da toponimian sartzeko, da segituko kasuripez euskaltzendieko jenteri, da euskaltzendieko frailekiri, behar dugu jakin zeintzu dez toponimiako neurriak, handitasunen neurriak zeintzu dira. Orain esaten du gauze bat handi dala, handi. Bai toponimian handi sekule edo gitzitzen ikusko dugu. Toponimian urteten dau han. Han bakarrik gure hau handia, han. Di emetzen badagu atzetik, Euskadiko moduen gure handi bai asko. Handitasune asko, han handi. Beste neurriak diez o. O, handi. Toponimozko abaituten diez ogaz. Da, gente ez da gire, ez da guda merezan. O. O atzetik, o baino handi zaue, so. So. Sobera, sonoran. Erderi hartu da hori so, lentsa kalifikatibo da, pentsatero, proposizion dala. Da, batek esan, so cabron, ez dakile zer guda bera, so cabron guda, muy cabron. Euskera ez dago esan da, so. O, so, da oso asko handi jaue. Oso da, o, mas ese, mas o, oso handi jaue. Gauza handi zena.
masagoso, gozotan asko dauz. Beste berba bat garrantzi handikoa, hori gar. Toponimian gar askotan ekoite du García, Garmendia, gar no se cuantos, gar gudau esan Lucie Dandize. Da gure berbatatik, hemen dekogu maitegarria, barregarria, zoragarria, dekogu hor gar, da garren atxetik i. Hori i zerritzen errefuerzo esaten da, esateko asko. Zoragarria, zoratute nahi bai askotan, asko baino gizau. Hori i zerritzen hori esaten da, toponimian. I formazko dekoz i. Elorri. Elorri, ez dakit, bedarra edo argutxe badan elorri. Elak, dedos. Erak edo dedos, hor, puntan. Dai, ni esango luke askodeko zela. Osea, elorrioak arantza askodekoz. I, da horrek gauze jakin barik, beste batzutan, nik esango luke, zorrotxa dala. Mendiazko hien akabaten direnak, ikusten bat dozuz, zorrotxak dira. Horre gauze jakin barik, ezin zara sartu duen toponimian. Beste gauze bat jakin behar dozune toponimian sartzeko da margoak. Gure gorrize gitzi okusko dozu toponimian. Toponimian gileretan ikusten da gol. L eta R altatu iten diez. Da gol, horrein patxin galderak, golen. Gol asko dauz. Gol gure dago esan, gol esaten duzen diren, ikusten duzen diren gure dago esan, gorri dala. Da behituten bazu atxa horrek, ikusten duzu gorri ze dala. Beste margoak toponimian, bel, bal, horre danoak ikusten gure dago esan. Balaina, bel, bal, mor gure dago esan, moreno. Erdenez moreno dana, toponimian morella, morantes, mortal. Bueno, da horre gauzek jakinde, zertek zergudu esan gar, da horre guztiet, neure etxek ataraikoak, horre neure etxetik ikasi dotez. Esan dut, zon, horre diez toponimiako fundamentoak. Sinesten badozu, bai, da espazo sinestuten, tonto del bote zara. Zu esan duzu nire etxe ez da, bueno, idea generalak, idea generalak, esan da gizona buru argine okin jau. Da horre gauzekani berrogei urteetan, berrogeita epiko urteetan, lotute okin dutez. Da esango diez 6 urte hasi nahiela, haitzen gauzekaz, barriztuten da bueltaka, da hortik atara do liburu guztize. Euskaltzen dian jente aurka joateko. Da jakiteko euskeria muna non esan da, emetik urrun. Da latinek eunetik gitxienlez 60% euskerako berbak dira. Oleo, vino, espiritu, ez eun, ez berreun, ez bosten, ez zeirun, milek. Euskeratik hartuta, da horrek txotxoloak esaten dozko alrebez dela. Azkaioko gunean esan duten berba errez bat, tartamudo, erderakoa. Tartamudo, azten zu iztegia, del latín tarta y del latín mudus. Por esto, horre baino erreza, da, dardakari edekona hauen, da azken mutu eratzen dara. Da, ez dugu sinestu bihar, gauze guztiek esaten dozkune. Gure pentsamentu okein bidot, bakotxak benara, da aurrera bota, da jakin behar dugu, ze euskeri esan da Europako elea. Noiz, ez dakitz. Izotzeko edadetan edo hortik. Edo lehena. Da, zelan dakigu toponimea, horrei zeure galdera patxi. Ez, nahi duzu, jarraitu aldozu. Bueno, asuntoa jakin ezazuen. Jon Goitia Blanco eta Javi Goitia Blanco
Da, beraunaldia ikertzen da biena, jenaitak bi liburu argitaratu zituen, baten okeres banago zu lagunduta pilo bat, liburuetan saltzen, bigarren zuk lagundu zuntzon finantzatzen, baina, bueno, bitxia da, nola bigarren beraunaldi bat, jarretu duten aitaren lana eta ondo gainera, ezta? Liburuak egin dituzte, urrengo sarman jabi ubiko dugu, hori joan dagoenez, Jonek dauka liburu bat interneten, ipintzen baduzue, España es palabra vasca. España es palabra vasca, Hor daukazue, nik imprimatu dut hemen, gutxi gora bera, pues dira, berron bat horri alden, 7 kapitulutan, eta hor denetan ikasten da, alde batetik ikuspegi orokor batzuk ematen ditu, adibidez, esplikatu hori joan, importantea da, badaude bekatu nagusiak, kristautasunean bezala izpikatzen. Zuk 7 bekatu ipintzen zenituen, pentsatzea dana datorrela zeltetatik, erromatarretatik, arabierretatik, euskaldunak pentsatu behar dela ez dutela ezer aportatu, elanodeana, artxiboen esklusibotasuna eta akademikisten nagusikeria. Igual esplikatu pizka bat... Bueno, ni gauzat bakarrik ikusten dut. Dara ikusten dut, klaru, niri bardin esaten dut, ez den badozti, zeltak edo baturrok, edo bellotok, edo zein jente klasie, ibiltzerela emetik. Nirentzak garrantzia handekoa da, jakitea, zer gula hau esan, sobako. Erdera, sobako. Koño, ez da besobekoa, da besobekoetik sobako. Da zer gula hau esan, gizona. Gizona, gure berbai gizona. Gi, nire etxak esatekoa, gi da gizona, giza. Ona, ona. Beste batzuk ez dira zan hainonak, igual esango dira kormainonak edo beste antzekoak, gurentzako esan gizona, da persona bere bai, hori da gauze garrantzi handikoa, jakitzea zer gu dago esan gizona, zer gu dago esan persona ez gauze bardile, berez ona dana. Beste batzuk, igual esan esango hainonak. Horrek gauzek aurdeko guz. Etxago edin kasurik ez. Bai ataren bidugu lurretik, da atara, da argitu. Igual batzutan erretutuko nahi, bai hori ez da, enlestak dure. Zer gilo hainbeste, zer gudau esan astokiloa. Kiloa, bakile da, gizonak ikile, larro esoteko dekuna. Da, astokiloa basto, torpe. Astokikile zera da, dize bai torpie hori da, astokiloa. Direntzako hori da garrantzen dikoa. Orain, hemen zeltak, edo baturros, edo gallegos, edo zeiz, ibilbadan bardindaz. Garrantzia handiko da, da zakitzea zer gu dauen esan, musika. Esaten dozku, musika latinetik, del latin de las musas, ez jauna, musika da, musu, izika, tarareo, hori da musikie, musu, izika. Kanta, beste etimologia bateko, kanta, gero estuditzango, zer gu dauen kanta. Da zer gu dauen esan, justizia. Justizia esaten de hacerlo justo. Hore behar bat, nire etxe ataraikoak dira. Nire etxe antxatxikitzen temprotan giztu esan zan. Dama sarritzen zoitzen zan dauen. Da, gira begitako ama, nien nahi esan, ni ez dut oztu hori. Ama gitzen dator. Ea, justun pekatue, inozentia pagaten dau. Da, haren pentsamentuak pentsatzen dau. Zer guda pesan justua? Gurentzak justue ona da, bai asinen justue ez da esan gizorona txarra baino. Da justizia ziatu, da justoa ziatu. Bardin paliza, da palogaz ziatu. Da justizia gure dago esan justua ziatu. Da hori justuen ondidatik. Bai, justua gedau. Ziatu, igual pintxokaz edo itxen zauera justizia. Da paliza hortik. Da justu zer gu dago izan, gaiztoa, malo,
da topetar arte, lleno de maldad, esatik lez. Horre gauzek, jakpinen dugu, ez da euskerako bernak ezela, justizia, melodia, harmonia bakidiko, zer da harmonian egon, ez da? Baten beste gauzek esan dugu, eta gauzek biletu, harmonian, ni neugaz, oseugaz ez dekot harmonik, ez dekot zer egin, bakea, neurean naizia atarakoa, neuk bilu beta doten, bai, pentsatu nire ezi, hobeto, bake, zer da, itxaso barea, itxaso galdik dagoenian, bakea esango leuke, tranquil gauzenian, problema barik, bakean, barea, zer da barea, apura porque zuten dena, ez da, hori animala barea, apura, bakean, bake da hori, bakean egon, kietos, hildur barrik da tranquil antun beta, bakea, zein gizau dekoguz, hainbeste. Presarekin zoaz eta lasei. Gaur daukagu denbora gehiago beste. Lege! Esaldi bat oso polita, landa batera bazoaz, lupa bategaz, inurriak ikustera, ez dozuz pasatzen ari diren bisonteak ikusiko. Zuretzat toponimia goitik begiratu behar. Bai, goitik, da gozean diek. Inurrizek ez. Inurrizek diez horre berbak la fricada y africativa, que tiene una tez. Ikusi behar dugu goitzik sekusten dana. Goizien esan dugune ez da, hemen bedartze tartien, atxandi bat ikusten da. Ara toponimoa, beste guztie bedarra. Lupe baz, ezin zara joan. Da Michelena da beran freilekiak, parkatu freilekiak, ez da freilekiak. Ahora de Villalupagaz, esta palabra se parece al arameo no sé cuántos es, toponiman goitxik behitu behar duzu. Google, hartu Google Maps, da behitu. Tiuzo etxez Greziara, da han ikusko zu monasterio horre famadulek zelateko Meteora. Da esango txui meteora, del cielo no sé cuántos es, ete horrak. Ete ebaita dauzenak, baten beste norduen, da horrak, gorantza. Esalike meteora, ete horrak. Meteora, bi baino gize dauz, zazpi edo sortzi mendize korrelakoa. Da Grezia, bueno, esan dule Grezia, Turkia, erderaz da. La Biblia esaten dozku, lehenko gizona esan dela Adan. Da Adan gudagoela esan, basugaz egin jaja, goiko hartu dau, baso bat dau gizona, putz egin etxo da hor gedan. Da bangu dauela del hebreo egua bizitze boten dauena. Bai euskeraz be esplikazio deko. Ebana, klaru dau, ebaita dauena, betik dau ebaita, eba guztiek arrakali edeko jor. Da dan esaleik nirentzako, hori ez da seguru, Adan, adian dena, el listo, el espabilao. Non biziran Adan eta Eba? Paradisuan, erreko paradisuan ez da? Zebeste paradisu dauz, emeku eta goikue. Da paradisu, sartzen basara iztegien zerkotxu, del persa paradisu, no sé cuantos, es... Muro alto, es, bara, huertas, di asko, bat baino gizau, da so handia, las grandes y varias huertas, abizitzera, ane bize bakean, ez da? Piztize etorri arte bat. Da Bibliatik, 2000 eta piku urte, Kristo baino lehen, abioi hartzen badugu, da abiada guztizean duten bagara arantzau, Asia arantz, antopako dugu horrek Turkia, Grecia, Kanaan, hainbeste, Sinai, Sahara bebai, ze Kristo dugu lau esan, Sahara, za, arie, da, piedra, sitio de piedra y arena, Sahara, esaleike. Desierto. Deus hortua. Horretarako bihar dugu toponimia, da igiri bigizak ondo igiritze, da leoko biharrez esan horreri handauzenari erretut ez hauzie. Latinetik ez garatoz gu.
Latine dator euskeratik, Erdize baino gehiago latineko berbak euskarako berbak dira. Orain ez dut ingo, bueno, nahi zideko eta hainbeste esan da, hainbeste berba. Olizue. Esplikatu behar aztiago. Ebarena ulertu duzue? Oskoaren joan da? Ezadeke, ez dut esango... Ulertu zuen, aztiago azaldu. Azaldu olioa eta ardaua. Hoi zuen aitarenako. Ardaua gurentzako klaru dau. Arda, matxa, da ura aterden dagoena. Matxa... Latinek... Matxura. Matxanura. Matxa forma asko dekoz. Matxa. Bit. Moskatela eta horre guztiak. Matxak hainbeste forma dekoz. Binun, latineko binun, da bit ura. De bit uratik, hori errekabieta binun. Bai, latinen ez teko esplikaziorik. Latinen binun ez teko zesarik. Bit, da bit, Espainian, hainbeste herri dauz bitegaz. Bit, da, beste berba bat. Olioa. Orioa, bardin. Oriotik, bit ura. De bit ura... Bit da ardantza eta ar. Matza, mastia. Bai, mastizek... Mastiak dino dela, egon dela 8.000 urte baino gehiago landatzen zela, eta hoenetak esaten zuen, aldaera askoki ditu, da oso edari garrantzitsua eta oso sarra. Moskorra, moskatela... Ura be, i eukidugu, i esateko ibai eta ur. Gauza sarrak, 8.000 urtetan, espiritua, beste berbe bat aitxeatarakoak, espak be matxak dira. Espiralak, horri zen matxanak, espiralean dauzera. Zarzillos de la vid. Zarzillo bera bere euskera, da. Espira. Sartzen dira konsilutan. Da, goran joateko ez da matxa. Hora itxoin pizkar, mastiak lera huerro ipinuzu liburua. Bit, ez, an, eta arda. Gu geratu gera ardauegaz. Bai, hortik dagoz moskorra, moskortize, moskatela, matxak, badira. Most ere falta. Bai, asko, ekarko du libura, etxen liburu, Eta olioa esplikatu zu, esplikatu beto olioa. Olioa. Berba zara... Hori, zer gu dago horize, amarillo. Horizen ura, hori, azeitura. Horiua, oza... Zezakin behar dugu be, errekin zen. Ni beti esaten dut, batxutan esaten dugu erderaz gilipollas da gilipollas. L da R, aldatuten diez. Atera, zemat gizau deko gulatiletik? Denbora. Denbora beti izan dozku, de las denporas latinas, hori elizen gauzak ez da, denporaz. Denpora gu dago esan, den ora. Ontxe momentu dekogur, tempora. Ontxe momentu, den ora. Orainkoa. Orain. Ontxe momentuen. Denpora da orain bardine dira. Orakulo bere bai, Gresiakoa. Orakulo. Ora, tiempo, kulo el que vendrá. Datorrena ikusten dagoena da orakula. Bueno, hartzen baduzuie euskerako hiztegia ikusko zu orain da oragaz, hainbeste horri, igual lau edo bost, kargata dau, orain arte, orainko, ez da torri latinetik, ez, denpora, den ora. Zumenkaren austu zena bai, jabikin ipatu reliquia, zer da reliquia? Reliquia beste bat aitzena, hilkia, restos de quemar un cadáver. Noiz hasi de reliquiak egiten, ez dakit neolitikoan edo noiz,
bari arretartien edo baso baten erre da hautsek gordetu, erreilkia. Erreza da ni klaro ikusten dut. Reliquia, restos de un santo que se veneran, ez adike, hori reliquia dira, bai... Gero bebe bai, ostia, zen... Ostia, lotzen dute Elizarekin, lotzen duzu beste gauza batekin. Bai, genti boten da, esaten dugu, erderaz, le pegó una hostia. Está jankoikoan korputxean, ostika diegu dago esan, ostikoa emon dagu, ostikoa emontxo, da ostikoatik, ostia. Ostia emontxo ez, ostia izterrak hasi behar da. Ostean, ostekoetxe da hau be. Liburuan ulertu dizu lehen zen animaliei askotan atzetik ematen zitzaien, animalien imaginatu, beti atzean zaldiari eta hortik datorrela. Ostekoa. Zaldiak atzetik emoten dugu. Ostiko ederrak emoten dugu. Ostiko, postigoz, erderaz postigoz, bentanetan latxean emitzen dizena, gauze guztiek gaure hizkuntzatik hartun da. Noiz, mile urteak esango dira. Etruskoak edo latinak edo romanotarrak nortzuk izan dira, bai, klarudeko gu. Niri ez dut engainaten horrek gizonak. Engainu ebe euskeraz da. Engantza, daño komida. Amuen imitzen dara arrainetako hori da engantzau, komida engantza da. Ia patxik, zeuduko zu... Bueno, ematen dut dautzuzu garrantzi handia ano atzizkian. Astu injaz. Astu injaz. Handitasunen neurriak. Bi falta dutez, bueno, bi gitxielez. Ana da ano. Handi da artikuloa. Toponimian ikusten dunu anan akabetik dira asko. Da ano, o. Asko handizia. Otxandiano, Legutiano, Lazcano, da anagaz, Subiñana, da repentsaten dugu erromatarren etxiek esan digala. Son antropónimos de viviendas de romanos que vivían allí, da kanbizin, horre guztiek, Lazcano, Lazcao. Da esteko irrazorik, Lazcano ez da gura ezer. Bai, Lazcano bai, ano, sos erandia dauan, da otxandian onbere bai, da legutian onbere bai. Aldakau, Aldakau, bai. Sos erandia, horrek, da euskaltzaindieko zorra zauz, burundeko esartunde, hori ana, gula gela, un feudo romano, fundus romano, ez jauna, handitasunen neurria diez, da toponimean ikusten diez, Nik uste dut lehen, ano hori oso berantiara eta edo berria. Otxandixo, lekutixo... Bai, etxartu esan da daur, jakitzeko barriak edo zarra direna, jo bizara ona Italiara, Frantxire, dan bardinek ikusten duzu. Dar ikusten da, halar ikusi behar da, ia, barriek edo atxilekoa dirane. Da Espainian be horrelakoa da osasko. Beteta da, Galdeano da... Horai, herrizen berbion, ez duetaten ogize esaten dugu. Da ezin dugu esan hori barrize dauela hor... Galdeano Nafarro, da? Nafarran, da Frantxin, da Italian, da... ez dizen. Sartu zetxezi Italiako mapean, dekuzko dozu zain beste horrelakoak. Da, no, beti da, zozer handia, asko handia. Ea, asmatzen dute. Orduan, ano handi esan nahi du. Orduan, arrano, zer izango litzateke. Arrano? Bueno, handiak. Hau ez esan. Arrak handiak arrano, berano. Hau ez esan. Anciano. Antzina eta ano. Andiano, muy viejo. Enano. Ur nastuetan zaten zare, ugerra egiten jakin gai. Maria, oso zera da, arriskua duzue. Bueno, enano zer izango ditzen. Esa no. Ez da lano pequeño. Handia ez dena.
Verano, bero, ano. Latine geratu da verano gaz, baina gaur berbi da. Berano toponimo bat da. Verano bai, Baina mediako. horregaz edizatu, hori toponima ez gaur lego, bai hori ano, bueno, hainbeste bermatan dekogu, hainbeste, kantxe inbigara topaten. Ba, saltzen da, ikusten zelan dauzen hortik. Beteta. Euskal txeidia erretute dauz, danak. Dana dauz, bat be ez dau kontra, danak dauz konforme, ez da deguerakaz. Hori esteko parkamenik, ez da? Baten egon bihar da, da esan bihar da, enau konforme gitxielez, entzun zui horrek izakuri, ez da, utxekaz uripez.